ice will melt, water will boil. Gaurkoan hemenago, Aieteko parkean, Iñaki Martearenarekin. Matxin da izen artistikoz ezagutzen dugu gehienok. 1977an jaio zen Donostian eta marrazkilari eta ilustratzailea da. Noiz esango zenuke konturatzen zarela marrazkilaria zarela? Ez naiz ondo gogoratzen, baina hor banuen impulso bat, txikitatik nire burua kokatzeko eta ordenatzeko, eta hori txikitatik hasi nintzen marrazten. Gero ja jauzi profesionala hori berandu gotorri zen noski, baina txikitatik dakagu impulso hori. Bai, ja kokatzeko, ez? Nire burua kokatzeko, ordenatzeko, lasaitzeko ere bai, hainbat bizipen izaten ditugu, hainbat emozio izaten ditugu, orduan emozio guzti horiek nolabait ere bideratzeko marrazkia aukeratu nuen, edo marrazkiak ni aukeratu ninduen, ez? Orduan hori, txikitatik bai. Gero ja ondoren ogibide profesionala eta hori askoz berandu etorri izan, ez da, pixkate bizitzaren zurrunbilo hortan, zaletasuna ofizio bihurtu zen eta gaur egun arte, ez da, ja txoro-txoro 25 urte pasa dira, pixka bide profesionala dauketela, ez. Zergatik duzu umorea beti zure arte grafikoetan? Oinarri bezala erabiltzen duzuzuk beti umorea? Hor ni neu ere hortaz konturatu nintzen, eta segurazko batzu diotenez izan daiteke mina baretzeko modu bat, ez da. Baten batek esan zuen umorearen atzean oinaze badagoela, ez da, eta nik uste hori dela nire kasuan, ez da. Pixkat oinazea edo leuntzeko modu bat. Distantzia bat hartzen duzu, oinazeari hartzen duzu distantzia bat, ez. Nolabait sentimendu horiek kanporatzen dituzu marrazkiaren bidez? Bai. Eta ero plazerra ere bada, hori ere plazerraren komponente hori hor dago, osagarri hori, ez da, bereziki formato handia erabiltzen dezunean, ez da, pintzela eta gero horri handi bat hartzen dezunean, plazerra sentitzen dut, ez da, akuarelak edo axotarekin ere bai, ez? Orduan plazerraren komponente ere hor dago, bai. Marrazten duzunean, esango zenuke zure barne sentimenduei bere lekua uzten diezula eta kontutan edukitzen dituzula, bere garrantzia ematen diezula, edo nolabait askotan enkargu badenez lan hori automatikoki egiten dituzu zure marrazki horiek? Argi dagoenez, bi multzotan banatuko nuke, ez, nire jarduna, ez, alde batetik enkarguak, zuk esan dezun bezala, enkarguak direnean, jakina, hor dago, esango nuke presio bat, ez da, presio moduko bat, ez, bezeroak edo, proiektuak berak presionatzen zaitu, ez da, eta hor, jakina, beti ere zintzotasunez egiten den lana, hori bai beti, zintzotasunez, orduan nire buruarekin zintzo izanik, enkargu hori betetzen dut. Eta ero noski dago beste multzoa edo, intimoagoa dena, ez, eta nolabait ere argitaratzen ez dana, eta hor arnasa gehiago hartzen dut, ez da, bi multzo horiek daude, baina beti ere bietan zintzoa izaten saiatzen naiz. Nire baldintzak eta nire mugak onartuz, eta beti ere zintzotasunez, eta gero, pixka lekua egin proiektuari, eta gero plazerra, eta hortxe, plazerra, gozatu, eta tarteka izaten dira zailtasunak, baina gero gainditu egiten dira, ez. Zein erronka berri profesionalokiko zenituzke, aurrera begira? Bi esparru ikusten ditut edo, ez? Alde batetik formazioa, hori irakurleak ez da ohartzen hortaz, ez da, baina etengabeko lan batean gabiltza, etengabeko bilaketa batean gabiltza.
Eta etorkizunari begira ere, hor nabil formakuntzan, ez da, teknika dela edo bestelako kontuetan, ez da. Eta gero gainontzean, pixkat berreskuratu nahi nituzke horre urte hauetan gordeta egon diran altxorrak, ez da, arrazoi desberdinengatik ez dut izan aukera lan horiei heltzeko, eta gomen gune honetan pixkat erakusketa hau dela eta irtenbide bat eman lan horri, ez da, eta izango litzateke komiki proiektu batzuk, ez, hori komikia oso kutxuna dut, eta komikia da nire jatorria, ez da, eta gero bestetik esperimentatu ere bai, ez da, erakusketak tabernetan, zein jatetxetan, zein kulturetxetan, formatu handiko gauzak ere, nahiko berria dira niretzat, ez da, eta horri eman nahi diot ere zera bat, ez, leku bat, ez da, eta pixkatzen duzte nahikoa badela, ja, Eta bizi, jakina, bizi, eta gozatu, eta une zaila dodenean, horri ere heldu, eta lekua egin horri ere, eta bai. Zure bide berri honetan, suerte hona handia opa dizut. Eskerrik asko. Txispita magikoak beti ondo etortzen dira, eta ea aurrerantzean ere horrelako aukera gehiago dituzun. Ala bedi, eskerrik asko. Ongi izan. Gauza bera.